Bueno, gure buruarekin bideoa grabatu eta txertatuko dugu foroan. Lehenik eta behin, ez badugu ikusten aukera, zabaldu behar dugu tresna barra. Hor. Orain, ikono hori sakatu. Orain baimenak ematen hasi. Baimena eman. Sakatu rekord. Baimena eman berriro. Eta ja grabatzen ari da. Tuputu, putu, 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 putu. Gelditu grabaketa, entzun, eta gustora bagaude, upload. Kargatu, eta mezuan txertatu. Hola ikusiko dugu guk ez dugu bideorik ikusiko, baina besteek, edo mezua argitaratutakoan horrela ikusiko da. Bai? Probatu.